Oso guztua nago nire emaitza hauekin txapelketa honetan, manga guztietan kisto nivelana izan erakusten, eta puntazio oso alto gaina izateatzen, eta oso guztua egia esan. Bihar semifinalak, eta nik uste etzara askotan egizten semifinaletan, eta behin honean eritxita hau amaitu, berda. Eta gauzak ondo egin da, eta gauzak lasai hartuta, nik uste lortzeak atela. Lasai egon eta gauzak ondo egita. Eta itxasua zen muzion da, egun hauetan? Bueno, justu egun bateko mareja da, ontzan oso aldako era onda itxasua, oso gutxitan ikusen dik itxasua hola. Eta ez dakiza, zantzan, lehenko guna txiki-txikila, horrengo gunean handa ondia eta gaur txikila. Eta itxasua ez da horikoa hau, baina, bueno, ziga esan, olatu hona haude bai, eta niri pozik. Olatu txikitako tala oso nagat, orduan, ingaien momentutan olatu txikitako ez dira. Zondo.